Bi gai izan zela oso garrantzitsua pasaten, bat izan zen pertsona da bizu zara etxe bari, eta bestia izan zen keparen atxilotekia. Gure ustez oso larria, lekuz kanpo dauena eta denboraz kanpo dauena. Herri honei, bere familiari, bere gurasoei, bere lagunei, bere zeindei, sufrimendua besterik ez dutien ekarriko, eta ekartzen dozan maria momentu honetatik aurrera. Hemendik gure babesa beraiei eta gure gure larritasuna, ez? Ze horako ekintzek guri bete egiten duzuenez lehenengo botasila da. Deineka berriro, eh? Eta uste dugu bakea baldintzatu besterik ez da nire egiten. Ez dute esantarako laguntzen, bitxikidezaren aurkako ekintzak dira zuzenekin, eta uste dugu arduraz kokatzeko garaia da. Berrezten dugu gune gatazka, gatazka politikoari termine demokratikoa eman behar zaizkiola. Eta benetan uste dugu denboraz eta lekuzkanko dauzen ekintza hauek benetan gertan bera gelditu behar direla eta danon ardura gara adierazpenak egitea eta irmo politika honen kontra batia. Hori uste dugu. Eta, ikan izan daz, eta guk parte hartuko dugu, uste dugurako, herri honen borondatearen kontra doiazela. Herri honen gehiagoaren borondatearen kontra doiaz, eta kondenatzen gaituzten, behin eta berriz, aurrera pautsurik ez egutera. Baina guk bide horretak ez gaituzten arakoko. Guk aurrera egitatuko dugu, eta gure akustuak irmo garatuko dugu nahi.